izan dituzue milaka eta milaka pertsona autonomia kaletik udaletxeraino az erakuslea altxatuta dute bali. Imaginatzen ikudi horrek islatuko lukeen indara. Imaginatzen une hori lehen pertsona bizitzea. Bada, urtarrila jamalauean, irudi hori bera ikusiko duzue Bilboko kariketan. Eta gainera, protagonistetako bat izanik egin alko duzue. Horrelako dimentsioko mobilizazio sozialean parte hartuko duten milaka eta milaka protagonista horietako bat izan zen. Irudi indartsua, uste sendokoa, atza guztiok batera altxatuz, implikazio maila areagotuz, finean urrats bat aurrerantz eginez preso daudenen eta euren senitarteko elkizte eskubideak errespeta daitezen aldarrikatzeko eta gatazkaren konponbideari beharrezkoa den bultzada emateko, behin betiko eta justiziazko bakea lortze bidea. Baina zer du berezirik atzaltxatzeak? Atzaltxatzeak, igotzeak, jasotzeak badu zerbait berezia ikur gisara. Errealitatea seinalatzen du. Jendearen begi aurrean jarriz eta gauzak izendatzen ikasteko, galde egiten, empatizatzen, salatzen ikasteko aproposa da. Atzerakuslearekin seinalatua ikusteak jokaerak hobetzeko mugimenduak eragin dezake. Azaltxaturik hemen nagoela aldarrikatzen dut, mundu honetakoa naizela. Atzaltxaturik nire txanda da, esaten dut. Errespetuz eta irmoki. Hemen nago eta ikusgarria naiz. Ikus nazatela Madriletik, Parisetik eta Bruselasetik. Eta izarretatik. Ikus dezatela hemen giza eskubideen aldeko herri bat dagoela. Parte naizen herria, parte zarena, etor zaitez eta altxanirekin batera eskua ikus gaitzaten. Ikus eta senti gaitzaten, indarra elkartasunean dagoelako, eta hori xe dain zuzen ere sarek bere sorreratik sustatu duena. Sentsibilitatez berdineko herritarren dinamika bateratua, adostua. Denok batera atzak altxatu eta nik ere salatzen du esateko prest diren sentsibilitate. Badakigulako, euskal pertsonen giza eskubideen errespetua gehiengo zabal batek aldarrikatzen duela, eta gainera, berandu baino lehenago, lorpen kolektiboan amaituko den ibilbide honetan parte hartzaile izan nahi duela gehiengo horrek. Horregatik, une honen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Behin betiko erabaki horra izan dadin. Horretarako, milaka atzaltxaturik bidea elkarturik egitearen beharra dugu. Oinarrizkoa izango den aktibazio sozialaren erakusgarri. Jendartea ere bere osotasunean martxan denaren erakusgarri. Zentzu horretan, egokia deritzegun gogoeta bat aipatu nahi dugu. Tren hau, bi bagoiz osatuta dago. Bata, jendartearena. Bestea, instituzioena. Eta biak dira beharrezkoak aurrera egin ahal izateko. Guzti honengatik, eragile politiko, sozial eta sindikal guztiak, instituzio guztiak ere, gure trenera batu daitezen deitzen ditugu. Giza eskubideen, konponbidearen eta bakearen trenera. Gogoeta honek eta beste batzuek ere, bide honetik goazela adierazten digute. Euskal jendarteak guztiok defendatzen dugun zoru komun honetan batzeko eta atzak altxatzeko moduko elditasun nahikoa duen adierazle. Urtarrilaren 14ean jendarte honentzako erronka berri bat abiatuko da. Eta zehazki milaka eta milaka atz salatzaile altxatuz abiatuko da. Nik salatzen dut. Eta zuk?